Riko dizugu Ibon Fernandez, Alain Perez, Maite Garmendia eta Julen Idigorasen konpainian. Gazteako Instagramen unean uneko jarraipena. Eta eitb.eus/gazteatarian bideo eta argazki guztiak. Jarraitu BBK Live jaialdiko dendena Gazteatik mugitu gabe. Zure musika guztia Gaztean. Gazteatik mugitu gabe Bilbao BBK Live jaialden gaude zuzenean. Arratsalde mundu guztiari, arratsaldeon barra iluntzeon. Dagoeneko hemen gaudelako gaur ere BBK Livearen 15. edizionetako bigarren saioaren barruan. Martxan dugu bigarren edizio hau, bigarren saio hau, ostiraleko saioa. Eta hemen izango gara atzo bezala, 8 terretan hasi, 9 terdiak bitarte, ordutegi bitxitxamar honetan. Bueno, terretan hasita eta terretan amaituta. Eta jakin gainera hau guztia irrati bidez entzuteaz gain, Gazteako ohiko emisio entzuteaz gain, ikusteko moduan zaudetela gure estreineko lantaldea martxan dugulako eta YouTubeen Gaztearen YouTube kanalean jarraitu dezakezu hau ikusgai duzulako hemen gertatzen den guztia. Ze gaur, Alain Perez, gauza asko gertatuko da hementxe gure esetean. Arratsaldeon, Alain. Arratsaldeon, Ibon, bai, gauza asko gertatuko da, artista pila da pasako dira, ez dakit, ordu betean dena egiteko denbora emango digun, baina saiatuko gara, ez, Ibon? Artista asko, gonbidatuak izango gara, ikusentzuleekin Maite Garmendiarekin, ez dakit Maitek entzuten gaituen oraintxe berta, baina segituan paso emango diogu bestela. Maite Garmendia gurekin izango da, Julen Idigoras ere bai, hemendik pasako da berehala, eta gonbidatu pilo bat. Dagoeneko setean prest dugu, gaur kontzertu eskaini duen artista horietako bat, segituan hitz egingo dugu berarekin, eta bera hemen izateaz gain, jakin gaur, BBK Live jaialdian besteak beste, izango ditugula Stromae. Hemen izango da Bomba Estereo taldea, Supergrass banda mitikoa ere bai, eta oraintxe bertan taula gainean dira zuzenean, adi, Lori Meyers agertoki nagusian, eta hau da zuzeneko soinua uneotan BBK Live jaialditik. Los arreglos editándonos las bases. Cualquier tiempo pasado es mejor. Cualquier tiempo pasado es mejor. Cualquier tiempo pasado es mejor. Zuzeneko soinua Lori Meyers banda andaluziarra uneotan zuzenean, entzungo ditugu banda honen kontzertuko beste puska batzuk segidan, eta dagoeneko prest dugu lehenengo gonbidatua gure setean, Alain. Bai, gonbidatu gainera berezia, gurea, euskalduna, eta zuzeneko eskaini berri duena. Berizena da Ana Arzuaga, Berde Prato bezala ezagutzen dugun orain musika munduan, eta euskal folklorearen gainera erakusle berri horietako bat. Bari gabe, Ana Berde Prato, arratsaldeon. Arratsaldeon. Kaixo. Ondo. Bueno, gauzat egingo dugu, jarriko dugu kantu bat, eta bueltakoan gurekin Berde Prato, hemendik pasako dira Chill Mafiakoak, eta Nogenekoak ere bai. Hori bai, gaurko kartelburu nagusia dudarik gabe, The Killers taldea ere gaur oso presente izango dugu saio honetan. When the call came down the line, up to the platform of surrender, I was brought but I was kind. And sometimes I get nervous when I see an open door. Close your eyes, clear your heart, cut the cord. Are we human? Or are we dancer? My sign is vital. My hands are cold, and I'm on my knees looking for the answer. Are we human? Or are we dancer? And virtue, send my condolences to good. Give my regards to soul and romance. They always did the best they could.
My sign is vital. My hands are cold. And I'm on my knees looking for the answer. You've gotta let me know. Are we human? Or are we dancer? My sign is vital. My hands are cold. And I'm on my knees looking for the answer. Are we human? Or are we dancers? The Killers taldea, The Killers banda, Las Vegaseko taldea, gaur hemen izango da Bilbon, beste behin Euskal Herrian urtetxo batzuk pasa dira euren azken bisita horretatik, eta beste behin BBK Live honen 15. edizio honetan bueltan izango ditugu, ostiraleko edizio honetan, eta gaur ere gu hemen gaude zuzenean Kobeta Menditik saio berezi bat egiten, jaialdiaren lekukotza eskintzen gabiltzalako zuzenean, bai irrati bidez, Gazteako ohiko bideo horretatik, baita YouTube bidez, Gaztearen YouTube kanalean sartuta. Oraintxe bertan musika zuzenean Lori Meyers dugu alde batetik agertoki nagusian fondoan entzunga duzen bezalaxe, eta gure setean euskal artista zoragarri bat bere bakarkako bidea abian jarrita eta sari mordoska bat poltsikoratzen gainera. Gurekin da Berde Prato, arratsaldeon. Ana, arratsaldeon. Oso ondo. Lasaituta ja, ez? Ze kontzertu eman duzu arratsalde hasieran, hemen ikusten gabiltza oraintxe bertan, txiki agertuekin izan zara, 7-10 gutxiagoan okerez banaiz, hau da, kontzertu eskaini berritan zaude oraintxe bertan, handi jeitsi eta hasiera izara gure alboan. Bai, hoi da. Bai. Zer moduzko esperientzia bertan? Polita, bai, bueno, baita oso, karo, nik enun oso ondo notatzen, aber ondo zijoan edo ez, jendean aldetik, ez, ze jende asko zeon eta juten, etortzen ez dakit, ez, asko. Zu, estenatokian zauden bitartean, konstiente zara jendeak ze erreakzio duen momentu hortan edo ez, osea, zu deskonektatu egiten zara guztiz? Karo ez, osea, alderantziz, ez, denboa guztina izan pixka sentitzen, aber, nondik nola dijoan, ez, jendean reakzioa, baina, karo, hemen zaila zan, ze oso leku handia zan. Bai. Orduan denetik zeon, klaro. Eta batez ere egunez denean, segunez aurpegi guztiak ikusten dira, horrek inpaktatzen du eta errespetu pixkatera ematen du. Hala ere, BBK Live bezalako jaialdi batean Bilbo handian halako testu inguruan izango da gauza berezia jotzea, ze mendi artean gaude. Batematek ez badu inoiz ikusi jaialdia oso berezia, ze Bilboko mendian gaude, halako bailara batean murgilduta. Magia dauka leku honek, ematen du Portaventuran gaudela, ez dakit, Polinesian, ez da Polinesia baina. Horko arroka horiekin, hor ikusten dira arroka horiekin 8 bat ere badago, osea, dena irudikatuta. Badaneko idilikoa ez da. Bai, politia da, bai, belarra, beraztea, ez, zuaitzak, politia da. Bai. Eta badakigu, aipatzen gabiza, aipatu dugu tarte hasieran oso saritua izan zarela urtengoan, besteak beste musika independentearen Espainiako saria jaso duzulako, euskarazko album, oberena zure izan delako, nola jasotzen da delako sari bat, gainera Iruñean izan zen sari banaketa, eta egia esan bada leku berezia ere, izango da leku berezia zuretzat, etxetik gertu duzulako. Bai, hombre, netzako imaginatu eskerronez eta oso pozik hartu nun. Osea, enun espero alare, esatez ze ondo norbaitek zure lana, nolabait balio mateiola, ez, zure lana, así que bai, oso pozik. Eta egongo dira, entzule asko momentu honetan, zu ezagutzen ez zaituenarentzat, nola definituko zenuke zure proiektua, eta gustatuko litzaidake baita jakitea, nola hasi zinen musika munduan, zegia da, aurretik ere beste proiektu batzutan egon zarela, orain bakarka zatoz, baina musika munduan zein izan zen zure lehendabiziko pausoa? Bueno, ni talde baten hasi nintzen, Serpiente taldeen, gero Mazmorra taldeen ibili nintzen, eta gero pixkanaka bakarkako proiektu honetan hasi nintzen, eta bueno, nola definitu netzako zaila da, ez? Ez dut uste etiketa bat daukanik, baina, bueno, elektronika, euskeraz batez ere, abesti baten bat da erderaz, baina batez euskerazko proiektua da, eta, bueno, reggaetoia edo hori elektronika tradizioa denan hasten saiatzen naiz, aurre iritzit gabe. Hori aipatu nahi nuen, zegia da, azken aldian ikusi ditugula euskal proiektu batzuk, euskal folklorea eta, bueno, beste doinu, esango dugu, moderno batzuk ere nastu dituztenak, eta egia esan, modan jartzen ari da, zu beti izan zara euskal folklorearen zalea, edo orain deskubritu duzuen zerbait da eta zure musikan txertatu duzu, edo nola izan dago?
A ber, netzako modu oso natural baten egon da nire bizitzan, eta nik uste hori Euskal Herrin asko pasatu ala, ez da, musikari asko daude folkloreakin beti zeo zein duenak, eta beste no baita eraman dutenak, ez? Orduan, nik uste hemen justo nahiko naturala izan dela tendentzia hoi. Adibidez, Etxaiak taldea Euskal Folklorea kontsideratzen da? Ze gaur Etxaiaken bertsio bat egin duzula jakin badakigu. Zakurretan sartuko dugu, adibidez. Bueno, a ber, ez dakit, ez justo hortzenak. Baina, bueno, beste talde asko, ez? Osea, azkenen, negu gorriak azkenen behitu zeitezun, ez? Osea, de repente gainean bertso bat, ez egit, osea, nik uste oso naturala izan da hemen. Alain ikusten zuleok, ni pixka flipatu dagatu neza, sigara hemen gaurko ortegia ikusten, eta Berde Pratok bere kontzertua eskaintzeaz gen esan du hemen geratuko dela beste bolo batzuk ikusten, eta asmoa duela kontzertu batzuk ikusteko. Eta, karo, atzo, meloia zabaldu genuen esanez, The Killersek bat egingo zuela Chill Mafiarekin ordu berean, bi kontzertuek. Gaur esan digu, Anak Berde Pratok berak ez duela ikuseko, ez bata, ez bestea. Ikuseko duela beste proposamen bat Dinamarka izenekoa. Saldu iguzu, zer den Dinamarka, bide batez? Bai, bueno, Dinamarka interesatzen zaiz, da produktore bat, eta elektronika idu, baino Miss Nina, La Fabi, olakokin abestikin ditu, ez? Rusovski atzo hemen jotzuna. Orduan, bueno, interes auket azkenen ikusteko, ez? Aber zeiten beak, ze iruditzen zait oso interesgarria da. Zuk izen txiki bat aipatu diguzu, horrelako musika jaialdi batera lagunekin konpainien etorri behar da, edo hobetu da bakarrik etortzea, ze azken finean lagunekin etortzen bazara, igual horiek kartelburuak ikusi nahi dituzte, eta zu beste bide batetik zua, zer da aukera hobea? Ondo aukeratu behar dana laguna dia. Hori da. Ondo aukeratu eta gero, etorri. Bai, zure bidea jarraituko duten lagun horiek, horiekin etortzea horrelako jaialdi batera, bai. Dudari gabe, BBK Live jaialdia bigarren egunean ostiralean, Berde Prato gurekin hementxe mailan eserita, eta asteburuan Kataluniara zoaz, Ana. Hoi da. Zein da plana? Bueno, poesia i plus izeneko festival baten joko hori Costa Braban da, eta bueno, iganden jokot, así que hoixe da plana. Maravilla. Berde Prato, eskerrik asko tortzeatik, zorterik onena, badakigu ez duzula behar oso ondo, ari zaizulako joaten asunto dena, beraz, elkarriko zuko dugula, Laister. Txalo bere bat. Mi esker. Berde Prato gurekin saio berezian, Gaztean, hau da Bilbao BBK Live jaialdiaren saio berezia, eta hau da zuzeneko soinua uneotan, BBK Liveen agertoki nagusian, Lori Meyers taldea ari delako, zuzenean The Killersek joko duen taulagain horretan. Gaztea BBK Liveen irratian eta YouTubeen ere bai, Gaztearen YouTube kanalean oraintxe bertan egiten gabiltzan hau ikusi dezakezuelako, eta eitb.eus/gaztea atarian sartzen bazarete kontzertuen emisioa ikusi dezakezue, kontzertu asko bertatik bertara jarraitzeko moduan gabiltzalako eitb.eus/gaztean sartuta. Hori da, Nogenena jarraitzeko aukera zegoen, Berde Pratorena ere bai, eta Lori Meyersena ikusten zabiltzate oraintxe bertan, zuzeneko soinuaren entzun dugulako, eta beste kontzertu asko ere ikusiko ditugu Chill Mafiarena, Dorianena gaur, beraz jarraitu. Hori, eta aipatu dugu The Killers eta Chill Mafiak bat egingo dutela ordu berean, adiz, Chill Mafia hemen izango dugu gurekin. Eta The Killersekin ere izango gara, baina hori bihar kontatuko dugu. Hori da, The Chill Mafiakoak hemen izango ditugu, ea konbentzitzen gaituzten beraien kontzertua aukeratzeko. Garrantzitsua, hori guztia segituan hemen set honetan Gaztean Kobetamendin, eta gaur ere beraiek izango dira zuzenean BBK Liveen 15. edizio berezi honetan. Bomba Estereo taldea!
necesitamos nada más. Ya no dimos todo lo que pudo dar. Cuando entregamos el corazón, esa noche oscura hasta el final. Yo te di, tómala, se fue corriendo y no volvió más. Yo te di, tómala, se fue corriendo y no volvió más. Yo te di, tómala, me fui corriendo y no volví más. Yo te di, tómala, me fui corriendo y no volví más. Ay, me fui, tómala. Oraintxe bertan bederatziak izateko 13 minutu besterik ez, zuzenan gabiltzako Beta Menditik, Bizkaitik, Bilbo Handitik, Bilbao BBK Live jaialdiaren 15. edizio honetan, eta ze plazerra gurea, ze Gazteako lantaldeko asko mugitu gara bertara, Idigoraz, Perez, Garmendia eta Fernandez hementxe gaude saia egiten zabizen kurioso dauzkagun, Ari zen pentsatzen. Eskola biotan gaude. Bueno, ze sortea dugun, ze etortzen gara, etorri gara bertara lanera, baina aldi beran artistak ezagutzeko aukera daukagu guk kazetari bezala, eurekin hitz egiteko aukera daukagu, eta atzoko kasuan zehazki, atzo bertan oso presente izan genuen artista bat ezagutzeko moduan izan ginen. Gu baino, bera izan zen sorteduna. Julen Idigoraz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moz zaude, Idi? Txalo! Eskerrik asko. Atzetik Aliz entzun gai, izan ginen kontzertua ikusten, eta zu berarekin ere bai. Oso tipo jatorra. Oso txikia da, pertsonan. Nahiko bajua da. Esan eta askotan gertatzen da ez duzula neurtzen, barean duzun arte. Eta ile asko du, esan ile gehiago. Bai. Pertsonan, telebistan edo sarietan ikusten dena, baina gehiago. Baina ilea non, buruan diozu. Bai, buruan. Hori ikusi non. Ega bizarra, kenduta zukara. Ez zenuen gehiago ikusteko aukera izan. Ez. Zorionez edo zoritxarrez, ez. Kontua da gainera, nahiko gaztea ematen duela, eta nahiko jatorra izan zen, egia esan. Hau da, topiko guztiak hautsi zituen berak, ez da? Bai, egia ez dela... Ez da mirri, esanet, ez da horrela bromista bat, baina, bueno. Baina Aliz zergatik da ezaguna? Aliz ezaguna da kolaborazio askoren gatik bat. Batez ere ekoiztu dezela nintzen ezaguna, Zetanganaren aldamenean ezagutu dugu, gero Amaiaren diskoa ekoiztu du, eta gauza pila bat, baina orain bere lehenengo diskoa atera du, eta bere barneak ustutzen ari da, eta horren inguruan hitz egin genuen tartean. Entzungo dugu, atzo bertan Alizekin izan zelako Julen, eta hau da puska horietako bat. Cuando empecé a sacar música sí que ya tenía previsto pues que eso se convirtiese en un disco, que eso se convirtiese luego en un tour, que es lo que estamos haciendo ahora, pero sí que el alcance que ha tenido, vamos, no, ni de lejos me lo imaginaba, ni de lejos. Claro, ekoizle da, baina orain bere disko propioa sortu du bere kantuekin berak ahotsa jartzen. Bere jartzen du bere ahotsa. Claro, nik esan nion, ea hasiaren espero zuen hau, eta esan zian ez entzun duzuen bezala, ez zuela bat ere espero, izan duen arrakasta hau, orain jaialdi pila batetan jotzen ari da, eta gauza pila bat egiten ari da, eta horren inguruan galdetu nion, esan nion ere bai, ea... Karo, barneak ustutzen dituta, gauza nahiko gordinak kontatzen ditula. Ea ingurukoak esan dioten, aizu, Chris, bueno, gara Chris delako, Chris deitu nion gainera, Chris, zeko lega da motel. Eta esan nionea jendea galdetzen zion, ondo zaude eta ez, nahiko lasea dagoela jendea, eta gauza gehiago kontatu zizian ere bai. He estado con Pucho de gira 5 años, cuando nos hemos ido a Ecuador a tocar delante de 100 personas. Y ahora que era la gira guapa, la que vamos a estar en backstage ahí gigantes, todo de fiesta, todo nos iban a tratar como a reyes, pues no la podía hacer porque no llegaba a todo, porque yo quiero producir y ahora tengo que darle caña también a este proyecto. Honek dena nahi du, nahi du ekoiztu, nahi du biran joan, nahi du besterekin egon. Ulertzen dut, egia da, Zetanganarekin egon dela bere garai, ez dut izango txarretan, baina astapen horietan, eta guain, el madrileñorekin sekulako arrakasta lortu dula, ostra, orain ezin du berarekin biran atera, eta hori ere... Claro, horren ninguna galdetu nion, zesanion Zetanganaren biran, hainbeste gomidaturekin, hainbeste jenderekin, ordako kontzertu potoloekin, faltan bota genula bera, eta ea pena bat entzion, esantzun baietz, baina, bueno, dena ezin dela, eta besterik gabe, bueno, orain ez zaiola tokatzen, baina nik uste noizbait juntatuko dira, elkartuko dira. Vale. Bueno, Alizekin atzo bertan, azkenengo audio entzungo dugu, hau da, atzo Idigorazek izandako tertuliatxoa Alizekin batera. Hacer el disco de Amaya, hacer el disco de Pucho, producir, hacer sesiones intermitentes con artistas así más puntuales y mi disco, mi gira, ya está, se acabó.
Bueno, se acabó. Nahiko agurrekin izan nion agertze gehiago egingo du, zegia Maiaren diskoak ez duela, zetan ganaren el madrileño ere bai berak egin zuen, eta bere diskoarekin dago, orduan, bueno, esan du, 3 gauzoetan dagoela zentratua, eta momentuz horrekin jarraituko duela. Bueno, aurrutziko dugu jakin, irudi hauek guztiak, tertulia hauek elkarrizketa denak, ari garela zintzelikatzen pixkanaka eitb.eus/gaztean, gure sareetan ere bai, Instagramen eta beste hainbat plataformetan, beraz ez galdu arrastoa. Eta oraintxe bertan egiten gabiltzan hau, Idigorasekin batera, eta gainontzeko gonbidatuekin, YouTubeen jarraitu dezakezue Gaztearen profilan sartuta. Arpidetu eman kanpaitxoari eta jarraitu Gazteako saio berezionen arrastoa. Idi horaz eskerrik asko. Zuei. Apa, Idi. Eta entzungo dugu zuzeneko soinua, hau da Lori Meyers zuzenean uneotan, agertoki nagusian Kobetamendin BBK Liveen 15. edizioan. Bueno, txaloak entzun gai, txalo bere bat, Lori Meyers, atzo ere ederra egin genuen, Atzo justo Zahara kontzertu eskaintzen, eta paso eman genuen zuzeneko soinura, justo isildu zenean. Bakizu kasu hobetan beti ateratzen dela gaizki dena. Zuzeneko kontuak. Zuzeneko kontuak esan hori, bai. Orain bai, Lori Meyers, oraintxe bertan BBK Liveen zuzenean. Imposible respirar aquí y limitarme a cumplir, a delegarlo todo siempre en mí. Y si tú no ves más de lo que has aprendido y una vez más estás perdido, únete, puede hacerte volar. Y si tú no ves más de lo que has aprendido y una vez más estás perdido, súmate, puede hacerte soñar. Te dedicaste a dormir. Gaztea Bilbao BBK Live jaialdiaren saio berezi honekin bat eginda 15. edizioa 2 urte luzeren ostean bueltan da jaialdia eta ze gustora lainbeste behin hemengo saltsarekin. Begira, oraintxe bertan gainera badakigu ikusentzule asko ditugula, jende asko bertaratu dela bigarren egun honetara eta Chill Mafiakoak hementxe ditugu, banda osoa etorri da. Chill Mafiakoak emate dutela Kobetamendi erdia betetzen dute hauek, ez? Berehala gurekin izango dira mailan eserita goteko gai badira tarte hau eskaintzeko. Bueno, pare bat, besteak ez dira sartzen. Ez gara gabitzen dena. Goazen lehenago ikusen zuren artera eta antxe dugu testigantza guztiak itzeko puntuan. Publiko artean Maite Garmendia, arratsaldeon Maite! Arratsaldeon txiki, ze moduz? Oso ondo, Maitetxu, jendetza gaurkoan, atzo baino gehiago esango dugu, atzo jende asko etorri izan, baina nik uste dut gaur jende gehiago dagoela. Bai, egitza da, eta gainera hemen junta gara kuadrilla batekin, esan biharra dau pixka lotxatuta darela, baina ez da ez pasatzen, bere dia Maitetan Nerea, ze moduz? Oso ondo, eskerrik asko. Super ondo, bai. A ber, gauzia da, bere darela pixkat urduri, baina esan dozkue, Ibon esan dozun moduan, jendia azkenian badator, gaurko eguna oso potolua da, batzuk egisa da, erosi dutela egun guztietako bonua, baina zuen kasuan adibidez, gaurkoa bakarrik erosi dozu, ezta? Bai, bakarrik gaur egungo gara hemen, eta, bueno, The Killers da gure gehien gustatzen zaigun banda, eta gero Stromae bai, eta amaitzeko Bicep. Horrek ikusiko ditzuek, gero Nerea zure artistak gustokuena edo zein izango za? Bueno, The Killers, baina Bombastereo ere bai, izugarri gustatzen zai. Bueno, eta galderaren badakazu zuek bereri itxeko? Egia esan programazio oso polita sortu dute jaialdi hontarako, animatuko nintzatek bereekin hortik zehar dudari gabe, baina gero zer dira, berandu arte geratzekoak basoa zaleak dira, lasai zaleak, ze entzulek ez badakite, badira gune batzuk musika elektronikoa hartaz dutenak, eta bertan ordu txikietar arte egoteko moduan gabiltza. Gustoko duzu hori guztian eskak? Bai, noski guk, bihar amaituko dugu, bihar goizean, orduan, bai.
zube bai bixarra maitxuko duzu Nerea? Bai, egun bat bakarrik egongo gara hemen eta disfrutatu, Aprobetxau inbia dala eguna, ez da? Osea, topera aprobetxau bia da. Eta esan dozta zuen mikro itxixan, aurreko urtietan bebai etorri izan zariela BBK Live festival ontara. Baina badakazue ala beste festival bat asko gustatzen jatzuen edo festival gehixautara juntzarie? Nire kasuan ez, BBK Live bakarrik egon naiz eta gustatzen zait beste lekutara joatea, baina orain ez daukat denboradik eta... Ez daka denborarik eta maiten kasua, maitezuk beste nun baitxera juteko intentzioa da kasu, ero beste festivalen bat gustatzen jatzu? Gustatzen zait primavera, baina gero kontzertuak bakarrik, ez festivalak, bakarrik kontzertuak. Bueno, ze gauzak. Kontzertu txikisetara jutekoa dea. Danetik handau, musika jaialdien izurritzea ikaragarria da, aipatu dugu oraintxe bertan Primavera Sound Barcelonan, aurreko astean ere izan zen EHZ jaialdia Euskal Herrian, egia esan oraintxe bertan ematen du munduari buelta eman diogula. Eta aukeratu egin behar dira. Eta aukeratu egin behar direla jaialdiak, eta ze bata besteren atzetik tokatzen dira, eta askotan ez dakitzu oso ondo zeinetara joan eta zeinetara ez. Hori da. Maite Garmendia, segituan goaz ikusentzule gehiagorekin. Eskerrik asko, Maite, txalo bero bat. Aupa, Mai! Eskerrik asko zueri eta eskerrik asko Nerea eta Maiteri bebai. Eskerrik asko gopaz. Zuzenan jarraitzen dugu, oraintxe bertan 2 minutu eskaz, bederatziak izateko gaztean zaudete Bilbao BBK Live jaialdiko saio berezionetan ostiraleko edizioan, ikusi hau YouTubeen gaztean gaudela profilian, gure kanalean, arpidetu eman kanpaitxoari. Eman kanpaitxoari, zertzea, youtuberro? Ez da hola esaten? Bai, eman kanpaitxoari bai, egia da. Kanpaitxoari ez da? Kanpaitxoari bai. Kanpaia da, ez da txirriña. Kanpaia jo beste gauza bada, baino eman kanpaiari. Bueno, goazen ziztu bizian eman kanpaiari, eta goazen ziztu bizian zuzeneko soinura Lori Meyer zuneotan taula gai nagusian BBK Liveen, gaur horti pasako dira Stromae eta The Killers. Que aprendí de todo lo que hay que hacer, que las cosas triplicadas se me iban a volver. El tiempo pasará, no recuperaré las horas y los días que me has hecho perder. Lori Meyers taldea, aspaldiko taldea, alainen banda oso gustoko abide batez, Lori Meyers, oraintxe bertan, gazteako saio berezionetan entzungai, Bilbao BBK Live jaialditik ala. Egia da, ekarai baten gehiago entzuten nuela, orain beste talde batzuk igual deskubritzen hasi naizelako, baina talde mitiko bat dudari gabe. Eta hau ere oso gustoko dugu beste banda, hau dudari gabe, Chill Mafia taldea zari gara, eta Chill Mafia taldekoek gaur eskaineko dute kontzertua BBK Liveen The Killersen ordu berean. Zein den movida? Aukeratu behar da. Gonbidatu hori batetik. Aukeratu behar duzu edo The Killers edo Chill Mafia. Hori da movida, lehenengo movida. Eta bigarren movida da, gonbidatu ditugula Chill Mafiakoak etorri dira denak kolpe bakarrean, eta joan egin dira. Zer, baten ez dago inor. Ez dakigu, batema geratzen den, justu hemen setean izango ditugun biak etorriko diren edo zer. Begira Chill Mafia jende asko dagoela, banda handia dela, eta oso fuertea, ze batean denak zauden hemen eta usatu egin ditugu. Bi geratuko dira, ez, oze. A ber, jakin hau guztia ikusia zakezuela YouTubeen saltza hau, eta oraintxe bertan, bi lagun etorriko dira Chill Mafiako bi lagun. Hau pazuek, venga, hau baten hendi. Arratsaldeon lagunak, zer modu zaudete? Txalo bero bat. Txalo bero bat. Ba. Txene, kaskoa jartzen da biltza, eta horregatik ez dut erantzuten, baina hemen txaldeon. Zer moduz lagunak? Arratsaldeon, zer moduz zaudete? Zuek zer moduz? Ongi, lasai. Bai, ikusten dituztegu hemen, segurako taldea zenutela montatuta, eta, beida, hemen daude berriroia bueltan. Izango gara, ni izango naiz, sincero oraintxe bertan. Bai. Egia esatera noa, ez dakin nortu zareten. Oraintxe bertan, ez dakin nortu zareten, ze Chill Mafian hainbeste zarete, ja arrastoa galtzen dugula, eta normalean kiliki edo flako, eta hobekin hitzekin hori dugu, baina zuk nortu zarete. Ze Chill Mafia familia hazi egin da? Bueno, beti azten dago. Hori, ni Tuli naiz, eta produktorea naiz. Ni naiz Matkin, me llaman el mail.
Eta, pues, ni naiz margolaria, ni artista. Zuzara, karatula hoien, azal hoien egilea... Bueno, gu gaude, orain nahi gara lantzen gainera, justo, ni naiz merch taldearen partaidea. Eta orduan, pues, lantzen dugu diseinuak, eta bar, orduan, esan daiteke hola, diseinatzailean naizela. Baina zuek, astapenetatik zaudete Chill Mafian, edo gero batu zarete proiektura? Hasieratik. Berpizkundea produzitu nuen, nik. Osea, hasieratik, claro. Bai. Oso sinceroak izan gara, Bai. Gauza diren bezala, talentu daukagu gurekin zatean txalo, berda, Chill Mafia gurekin oraintxe bertan. Gazteako saio berezian, BBK Live jaialditik. Toma. Zuen kasuan, produktore bezala, ez dakiztu produktore bezala, egongo zaren taula gainean gaur, zure kasuan, diseinatzaile moduan, ez dakit egongo zaren atzean lanean, edo gaur besterik gabe publikoan egongo zaren. Ni normalean egoten naiz, jartzen dugu eszenatokien sofa bat, eta ni jartzen nahi izan, begiratzen dut jendea, eta digo, ke apuro. Ke apuro zuregatik edo bestengatik? Nirengatik ez, ¿sabes? Porque, claro, ni jartzen nahi izan, y digo, hostia, tú, ari diate begiratzen, ¿sabes? En plan, ni nago orgoian, y de repente, pues, vuelvo al sofá, ¿sabes? Y me quedo así tranquilito con mi cerveza. Vale. Ni konposatu aparte, gero zuzenean, ahotsak prozesatzen ditut eta orduan eszenatokian nago. Aipatzen gabiltza saio osoan zehar, badagoela solape bat, hau da, bi bolo garrantzitsuk bat egiten dutela gaurkoan, BBK Liveen bigarren edizio honetan, bigarren egun honetan ostiralean, eta hori dira The Killers eta zuen boloa. Zuetako bat The Killersen fana bada? Nire aita. Pero baina orduan. Zer urte ditu zure aitak? 52. Hostia. Ja. Zarra gaudela, Alain da dioko oso fana gara. Eta guk ere bihotza daukagu ere bat erdibituta. Lase, joder. Vale, geratu gara pixkatola, plof, baina. Eta zuetako inorkeztu faltan sumatzen The Killersen kontzertua gaur, esan duzu, gustora gaude ordu honetan jotzearekin, eta... Baina ez dago Chill Mafian kideren bat, The Killersen fana, o bintzat gustoko duena taldea, ez? Nik ez dakit, agian Elias, baina ez gu baino zarragoa da, orduan. Eta hori reprea da gainera, ez da? Ez da reprea? Bai, da managerra. Hori da. El de booking. Hori da. Bueno, Chill Mafiako lagunak gurekin, eta egia esan oraintxe bertan zabiltzate topera, kontzertu asko eskaintzen batetik bestera, kantzarete jaialdi garrantzitsuenetan. Zuentzako zer da egokiagoa? Jaialdi batean jotzea, ala klub txiki batean beroa pasatzea, izerditzea, zer nahiago duzue? Ez que desberdina da. Osea, ez dakit, biak ditut guztoko. Baina erosoago nun sentitzen zarete, lokal txikietan olako leku handi batean. Zure aitak zer du gustokoago? Nire aita festivala, BBKara etorri da urtero. Bai, Bederatzi urtez, behin falta zen, baina hori. Aizue, eta ikusten zaitugu, justu zapi gorriarekin, zuek Nafarra zarete, imaginatzen dugu zuen kasuan, San Ferminetan gaude murgilduta, ez dakit, pena eman dizue San Ferminetako gaurko eguna galtzea? Keba, ez que dira egun asko. Dira zortzi beratzi, jo que se. Aukeratu egin behar da San Ferminetan, baita Chill Mafiaren kasuan, ez? Bai, ez que ezin da zazpi egun jarraian hilko zinateke, no? Ez dakit, igual zuen kasuan, zazpi egun jarraian aguantatzeko gaizarete, ez dakit. Keba. Bueno, no, tampoco. Lehen, igual saiatzen ginen, baina orain... Eta ze plan duzu gaur gauerako? Eta bihar ere hemen geratuko zarete? Edo zein da zuen asmoa BBK Liveen? Ni bueltan no. Gaur bertan bueltan zoaz? Ni bihar, adibidez, pintxatzen dugu 12 en el escenario ez dakit zinden. Baina bai, geldituko gara, baitzu geldituko gara. Adibidez el Kiliki también, que lo podréis buscar por ahí, no sé. Hombre, izango da, 12 izango da kanpineko taula gainean. Hor bada kanpinean, agertoki bat akelarra izeneko azaduztu guaipatu. Eta bada agertoki berezi bat kanpinean, bertan kanpineko festival txiki independente bat, ez? Oso gauza kurioso da hori. Bueno, lagunak, eskerrik asko tortzeagatik. Eta zuek ezagutzeko gero esan dugu, familia oso handia zarete. Ergara, tanta pixkanaka zuek ezagutzen. Eta plazerra ikaragarria zuek hemen izatea. Eskerrik asko. Gurekin Chill Mafia gazteako saio berezian Bilbao BBK Live jaialdian. Hau dena irratibidez entzuteaz gain, YouTubeen ikusi ezakezue zuzenean. Eta esan barra dago, oraintxe saio egiten gabiltzan bitartean, zuzeneko musika jarraitzen duela agertoki nagusian, Lori Meyers dugu zuzenen uneotan, eta duela segundu eskaz batzuk edo minutu batzuk, Lori Meyersen kontzertuan
Jordi Évole aurkezlea azaldu da. Jordi Évole, Salvados. Bai, Salvadoseko aurkezlea. Agertu da salto batean Lori Meyersen kontzertuan, jauzika, ze bere musika taldea ere badauka, Jordi Évolek. Bai, eta uste dut gainera hemendik izan behartzela, edo kontzerturen bat eskaini behartzuela. Uste dut Bilbo irian izan Antxe, izan da Bilbo erdigunean, eta Lori Meyersen kontzertura igo berri da, eta hau da Lori Meyersen boloa uneotan BBK Live-etik. Sin la menor indulgencia, no quedes para repescar. Y levántate contra un vestido de fiesta y quítalo de inocencia con una pizca de felicidad. Salimos a bailar, no me digas que no. De baile para bailar tu canción. Nos falta pista de baile para bailar tu canción. Y cerca de aquí hay una casa de apuestas. Apostarás la conciencia, así aprovecha y te deja dormir, pero despierta y haz como que nada te afecta. No aceptes más sugerencias, renacerán tus ganas de vivir. Salimos a bailar. Zuzeneko soinua Bilbotik, Bilbao BBK Live jaialdi honetan alain bazen garaia. Beste den bueltan gatoz, BBK Live aktibatu da, martxan da 15. edizioan, eta gure saio berezi hau eskaintzen. Atzo izan ginen, gaur hemen gaude, eta bihar ere, osori baldin bagaude, hemen izango gara, saio egiten, 8:30 hasi, eta 9:30 arte. Bai irratian, eta baita YouTubeen ere, gure ohiko kanalean, YouTubeen Gaztea kanalean sartu, eta ikusi seinale hau zuzenean. Gaur banda itzal asko izango ditugu, The Killers aipatu dugu, Chill Mafiakoak, Nogenekoak izan berri dira, eta segituen hemen izango dira gurekin Nogeneko lagunak baita ere. Bomba Estereo, eta beste hau ere, gaur izango dugu Euskal Herrian, bera da Estromae Belgikarra eta BBK Live-en izango dugu gaur, eta gaur eguerdi partean berarekin egoteko aukera izan dugu Estromaerekin batera, eta oso tipo gertukoa da. Super jatorra, oso gertukoa, oso altua, bat 1,89 neurtzen du berak. Ikuste zaio, ez, kontzertuetan daula, beste badantzari batzuen alboan daula, tipoa oso altua dela. Oso morroskoa, hitz egin dugu berarekin izan gara bere hotelean, eta hau da kontatu diguna, ea lortzen dugun hau itzultzea, ze ingelesez dago, eta saiatuko hau txukun egiten. Estromaeren hitzak gaur eguerdi partean, bere hoteletik, BBK Live-era igo aurretik. Yeah, we walked to a restaurant called NKO on the rooftop, and I can't wait to go to the museum just right there. I will go after the interview. Claro, azaldu digu, non bazkaldu duen? NKO, bai. Hori Bilbo erdian dago, ez dakit. Garestia dirudi. Hombre, guk ez dugu ezagutzen izango da garestia dela konfia. Oso garestia. Eta gero aipatu du berak, aldi beran aipatu du, gero gugen gemerazi joala. Hau da, bera ditzen elkarrizketa eskaintzen eta atzean fondoan museoa zeukan. Eta ari zen señalatzen, gero ni horrean joa. Horrean joa, atxalde pasa. Bilbora etorrita, ez, nola etzara gugen gemetik pasatuko. Hori da, bueno, esan digute, txipatu digute, NKO dela Eneko Atxaren jatetxea. Eneko Atxa, egia da. Bai. Bueno, Estromaerekin izan gara, Estromaerekin hitz egin dugu, eta hauek dira bere hitz.
dezake bere hoteletik bertatik. No, actually, the best timing for me is like at 10 or something. Now I have a baby boy, so I'm used to going to bed at pretty early. Hori da, Stromae aita izan da. Egia da. Eta gaur alen badak ez du noiz jotzen duen bera kontzertua. Ordu biak laurden gutxiagoan. Super berandu. Berandu bai. Eta galatu diot, zuretzako zer da, ordu txarra hori, zegero umearekin zabiltza, bat eta bestea, eta esan du... Ez da ongo, ordu horretan ez negotea. Claro, eta horrek esan du, ordu honena da, kontzertua deskentzeko nire kasuan, nire egoera honetan, gaueko 10:00. Ez da txarra, Bai, duari gabe. Gunon egongo gara gaueko 10:00? Zunon egongo zara gaueko 10:00 gaur? Gaur, gaueko 10:00, ez dakite. Nik esango dizut, The Killersekin izketan. Egia da. Hori tokatzen da. Bai, gainera, albistegietarako egingo ditugola kortetxo batzuk atera, gaztearekin ere izango da The Killers taldea, beraz, hortxe egongo. Topera, Stromaerekin izketan, hau etxek bere hitzak gaur arratsaldean. It's difficult because I never have like a moralistic hand in my tracks, in my music, but it will be fine. That's maybe the only sentence I can... Yeah, hope. There is always hope. Bere agonda 9 urtez musika mundutik kanpo izan ditu halako arazoak, bere osasun mentalarekin, eta aitortu du bere mezua edo izango dugu lema edo lelo hori izango litzatekeela, esperantza, hope aurre egiteko, bizizan aurrera jarraitzeko eta zulo hortatik ateratzeko. Bueno, bere musikan ere nik uste nabaritzen dela urte hauetako etenaldi hori, ez? Duela urte batzuk oso elektroniko dantzagarri ezagutu genuen Stromae, eta orain beste etapa batean erabat murgilduta, egia da, gu hasieran flipatuta geratu ginela musika berri honekin, baina pixkanaka, gero ez da gehiago entzun, gehiago konbentzitzen zaituen musika da bere. Dudari gabe, gaur izango dugu Stromae gauean, izan gara berarekin, eta oso festazalea da, ze New Yorkeko Met Galan izan zen gonbidatu gisa, eta aitortu digu nork egin zion kasu. Famatu guztien gainetik nork egin zion kasu bat, eta erantzunak harrituko zaitu. Hortxe duzu. Ahmet Rosalia. Stormzy, I was really surprised to see Stormzy. He was a big fan of my music. I just went to him to say, okay man, I'm a big fan of you, and he said, wow, Stromae, you're a legend. I was like, wow, okay. Hau da, Rosalia, artista, eta Stormzy raperoa joan omentzeta izkion beraren gana, eta zentzuten, ostras, honen azara, ez dakitzen maite zaitugu, eta bera flipatzen, berarek oso fanzelako artista hoiena. Hombre, orain, Rosalia ipatu duela, imaginatu dezakezu Ibon Rosalia eta Stromaren arteko elkarlan bat, hori da bomba bat. Egia da Rosaliak bere kutsu espainol hori daukala, Stromaek frantsesez abestuta oso folkloriko da baita ere, bi folklore nastuta, hori bomba bat izan daiteke. Gertaliteke, eta igual lehenengo pausa eman dugu batze honetan. Beraz, gaur Stromae gurekin izan da, eta Stromae gaur Euskal Herriarekin izango da, zuzenan gaur gauean, ordubiak laurden gutxiagotan, Bilbao BBK Liveen egongo delako, eta alako bombaziak ez dira faldako. Allogon Dance Stromae Belgikarra, gaur Euskal Herrian. Qui dit études dit travail, qui dit taf te dit les thunes, qui dit argent dit dépenses, qui dit crédit dit créance, qui dit dette te dit huissier, lui dit assis dans la merde, qui dit amour dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche te dit deuil car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise te dit monde, dit famine dit tiers-monde, qui dit fatigue dit réveil, encore sourd de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse. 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 Et là tu dis que c'est fini, car pire que ça ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand il y en a plus, eh ben il y en a encore. Est-ce la zik ou les problèmes ou bien la musique. Ça te prend les tripes, ça te prend la tête, et puis tu pries pour que ça s'arrête. Mais c'est ton corps, c'est pas le ciel, alors tu te bouges plus les oreilles. Et là tu cries encore plus fort, mais ça persiste, alors on chante. Alors on chante. Alors on chante.
quand c'est fini, alors on danse. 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 Eh ben y'en a encore. Eh ben y'en a encore. Eh ben y'en a encore. Gaueko 9 eta 17 minutu zuzenan gaude Bilbao BBK Live-en saio berezia egiten Stromae gaur hemen izango da zuzenan atzeko kantu hori bezalakoekin Alogon Dance eta dantzarako deseatzen gaude. Jo, alain izango da. Olloi jarri zait, kantu entzuten, brutala. Eta Olloi Purdia gure ikusentzuleekin hitz egiterako momentuan ze egia esan dagoeneko jaialdia gaur ere bete eginda. 15. edizioa oso arrakastatsua ari da izaten eta jendetza dago, kolore asko dago, makillaje asko dago, brilli asko dago, eta ordu goraintxe bertan setean sartuta, gainera hau ikusi ezakezue. Ikusi ezakezue, YouTubeen Gaztearen profilean sartuta, oraintxe bertan Gaztearen YouTube kanalean. Ordu jende artean, ikusentzule artean, Maite Garmendia, arratsaldeon Maite. Arratsaldeon Mikote beste. Kaixo, Ba oso ondo, zuek ze modu zoiazte ondo? Gu primera, hemen disfrutatzen, hombre, ordu betean gauza asko izaten ari gara, baina oso gustora. Eta nogeneko datoz oraintxe bertan, nogeneko lagunak ere maia ontara. Ea, konta iguz, joe, zalen. Joe, ondo esatez, baina joe, zema gauza, ze ondo. Maite, zer dio jendeak hor publiko artean? Bueno, txikiz behitxu, topau ditxu tamen beste kuadrillatxo bat, eta esan biherra dau, oindala gutxi heldu diala, ze modu zaozten Miren eta Nerea? Ondo, ontsa heldu berri, pixkate ambientia ikusten. Ondo, ja, heltzeko goguakin. Heltzeko goguakin esan dozten mikro itxixan, gauzia da autobusen asuntua dagoela pixkat petautaz esan dugu, azkenean gaurko eguna oso potolua dala, eta jendetza mordua gabiz ikusten gure atzegaldian bebai zela dabilen heltzen jendia, eta neska ninen ontzuen itxia galdera bat, ze festivaletan oso ohikoa da jendia disfrazauta etortzia edo halako outfit, Coachella estiloko outfitekin edo pizkat festivalerua, ez? Zuek zehoza ikusi dozu egola berezia edo? Bueno, ontxe bertan heldu gara, baina pizkate autobusen filan ikusi dugu. Gu lanetik etorri gara orduan gu talkual gare, baina ikusi dugu. Estilora la pegatinak eta pizka festivaleko. Bueno, esan dute moduan, ez? Lanetik urten berri dia, eta Nerea, zu adibidez izango zinen ala pertsona bat zure outfita asko pentsatzen dozula? Bueno, segun eguna, baina gaur adibidez, lehenengo gauzia eta jazta. Hori da, osea, lanetikan urten berri, eta esan duzu, hau jantzikot, eta horrekin noia festivalera. Eta, zesan bian, otzuen, Miren, zure zemagarren urtia da, festivala ontzara etorri zarana? Aurten 3. bai. Eta ze kontzertu ikusteko goguakin zare? Batez be The Killers. The Killers eta gero kontzerturen bat gehiago espero dozu hola asko disfrutatzia edo? Bai, Bomba Estéreo, Stromae, bai, gusturek. Eta Nerea, zure kasuan adibidez, kontzertu gustauko jatzun ikustea? Neri Stromae eta Bomba Estéreo. Ja, lehengo aldiz datorrela, baina hori. Bai. Eta zuek basari hola pertsona gustatzen jatzuela behai kontzertuetan egotia edo beste festivalen batera joatia edo hola? Bai, beste festivaletan ez naiz egon, baina bai, gustatzen jate etortzea ona adibidez. Bai. Eta Nerea, zu adibidez, badakiu hemen musika estilo oso ezberdinak entzuten diala, ze beste festival batera joatia gustauko jatzun edo ze beste musika mota gustauko jatzun entzutea? Jo, danetik, azkenian musika elektronikoa, pop, rock bai pizka eta danetik bai. Jakin Nerea, zure lehenengo urtia dala, bai, esan. Ez da oso txintxo gerra ontarako? Esan dabe?
Darela pizka txintxo hori da, ontsen heldu dia, Hori da iritsi berri daudelako, claro. Baina jendea kanpoan egoten da. Jendea kanpoan egoten da indarrak hartzen eta beste gauza batzuk egiten sartu aurretik. Bai. Zuek ez? Formala gara. Formala diala dinue, ez dakit hori egitxa dan, gero gabeko 12 aldian ikusi biako da. Ez dalako grabatzen goizeko 3etan, baina grabatuko balitz, ai. Bueno, horretziko dugu Maite Garmendia ikusen-zuleekin bertako zaletuekin. Eskerrik asko Maite eta neskei ere, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bakizue saio berezi hau gaueko 9:30 dela amaitzekoa, ordubeteko saioa irrati bidez entzuteaz gain, YouTubeen ere jarraitu dezakezuena, eta hau guztiak Gaztearen YouTubeko kanalean jarraitu dezakezu streamingean, hemen gure setean gertatzen den dena ikusteko moduan zabiltzatelako. Eta gure azkenengo gonbidatuak dagoeneko prest daude gure alboan, izan gara euren kontzertua ikusten, eta esango dugu atzo ordu horretan zegoena baino jende gehiago, asko gehiago zegoen zuen kontzertuan. Beraz, pozik egoteko moduan zaudete. Nogeneko lagunak, arratsaldeon, zer moduz? Arratsaldeon. Kaixo. Ondo zaudete? Bai, egi esan pozik. Arnaz hartu duzu ja? Bai, ja pixkarrela jaugea, ateagea adrenalinaz beteta, baino ja hobeto. Esan dezakegu, ez duen festivalik jendetsuena izan dena, edo behintzat festivalik handiena, edo beste festival handi batean ere izan zarete beste batean? Ez, nik uste bai dela egon gehan festivalik, egon ginen BBKan 2019, baina izan zen eszenatoki hontan, eta ordu lehenagoko ordu baten. Eta izan da nahi ustez, impacto gehien eman diguna, bai, konparatuta horrekin, bai. Osea, hobera egin duzuela. Bai. Karo, jakin badakigu baita kantu berekin zabiltzatela dagoeneko gauzak prestatzen. Ez zaizue arrori piztu edo, ez zaizue irrika hori piztu kantu horiek ja zuzenen eskaintzeko, hau da, entxegu lokaletik ateratzeko, grabatu horretik inkluso? Bueno, oaindik ez. Labean daude. Bidean da. Osea, bozeto pilo ditugu, baina oraindik ez daukagu ez da batola guztiz grabatuta eta bukatuta. Orduan nahiago dugu pixkat, bueltasko edukiko dituzte besti horiek, orduan. Claro, egia esan, asko gustatu zaigu, egin duzuen bertsio bat, egin duzuen Florence and the Machinen kantu baten bertsioa, gainera zaretan egon zarete horri bola ematen eta jendea pizten eta abar, eta asko gustatu zaigu, egia esan, kantu oso zaila eta emaitza oso polita. Txalo bero bat! Halako bertsio gehiago egiteko desiatzen zaudete edo baduzu halako asmorik aurrera begira bertsioen mundu horretan gehiago sakontzeko? Hombre, izan da, egia esan, aspaldi ez genuen jotzen hola bertsio oso bat inglesez zuzenen, eta nahi behintzat, gustau zait pilo bat, eta beti bertsiotxo bat sartzea gure abestin artean, pixkat ez, aldatzeko, gure abesti batetik beste aldatzeko, gustau zaigu pilo bat, eta abesti hau bereziki dauke kriston kaina, eta berezia da. Osea, temazo festivalero bat, orduan. Temazo. Dago adok erabakita ezakit. Justo ontarako, ekarria. Zuk Markle gainera ipatu duzu, aspaldiko lagun bat bueltan zenutela kontzertu ontarako, eta zure lehendabiziko aldia BBK Liveen izan da hau, zemuzko izan da itzulera, ezakit nola hartu zaituzte beste kideek, eta zemuzko filina. Bueno, itzulera izan da, inoiz izan ez banintz bezala. Osea, gehal famili bat, lagun talde bat, bapaten, 3 urte eta piko ondoren berriro elkartu gehanak musika egiteko. Eta nogen nola ikusten duzuzuk, ze klaro, egia dazuk lehendabiziko etapa bizi izan zenuela, orain, urte batzuk pasa dira, taldeak kantu berriak ere baditu, esan nabaritu duzu diferentzia? Bai, eta gaina lantalden jende asko dago ezagutzen ez nuna, eta... Asko zartu dira beraiek. Asko eta gaizki. Nor zartu da, nor hazi da okerren? Ez dago esan beharrik, Zarrena adinez... Itxura, zazen? Jokin, bateria... Adinez zarrena jokin da. Bai. Ja, baina horrek ez du ez derresan nahi, igual zarrena da, baina beste batek ematen zarragoa. Espiritu gaztea daukela. Bai. Batxalo erdo jokin entzale. Baina ez dira guzti, ez dakigu nor daukan zarrenaren itxura. Eta zer plan daukazue gaurko egunerako, ze zuek ja kontzertu eskaini duzue arratsalde partean, gaur izen potolo asko ditugu, Stromae, The Killers aipatzen gabiltza, Bomba Estéreo, izen txikiagoak ere bai, ze plan daukazue, hemen geratuko zarete gaur? Inbar dugu, teknikariak idatzen du gaur, orduan berak erabakitzen du noiz jun, eta esan digu, Killers eta gero, martxen bar dugula, orduan inbar dugu pixka bat,
Bueno, orduan igual teknikaria da zarrena, Dudarik gabe. Teknikaria zarrena. Bueno, gurekin nogen taldekoak, eskerrik asko tortzeagatik. Bakit berandu dela ja zuen... Bueno, berandu ez. Gu berandu ja. Zarrenak, ala. Claro, es que gu da bakigulako jagun guztia hemen haudena prestatzen, baina bai. Bueno, zorte honetan elkar ikusiko dugula, bale? Eskerrik asko gurekin zetean. Eta amaitzen gabiltza lagunok, esandakoa, esaio berezia BBK Live-etik eta bihar ere hemen izango gara, ordu berean 8:30 hasita, 9:30 arte, beste sorpresa pilo batekin alain. Entzungo duzu irratian, ikusiko duzu YouTubeen Gaztearen perfilan, eta adi, ze bihar gonbidatu gehiago izango ditu hemen gurekin zetean. Alain, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Bon. Maite Garmendi eskerrik asko, Julen eskerrik asko, bihar denok lantaldea osorik bueltan, Gaztearen saio berezi honetan Bilbao BBK Live-en 15. ediziotik. Ondo ibili musuak denei.